eskolako 6. mailan ikasten ari naiz eta irakasleak proposatu digu gure jostailu kulturena, gure liburu maitagarriena eta gure abesti eta gure abesti gogokoena ekartzea eta zuri azalea. Hau baloi bat da eta nire jostailu gustukoena da, berarekin asko jolasten dut, futbolera edo beste jolas batzuetan. Eta hau nire liburu maitagarriena da, Kika supersorginaren liburu guztiak irakurri ditut eta liburu hau altxorraren bila deitzen da eta asko gustatzen zait. Eta orain nire abesti gogokoena erakutsiko dizut. Eta DJ Antoni egin zuen, ez dakit bere abestiak, irratian entzun nuen eta asko gustatu zitzaidan eta beti entzuten dut. Eta hau izan da nire poltsa